Aiala grabatzen. Bueno, ni Josefo naiz taldeko payaso. Nola esan payaso hain listu ez tan horietakoe. Beti aidana broma gaztatzen. Nahi dituna broma gaztau, baina azkenin broma dana ni jasotzitu. Azkenin naiz tontuna. Irasito! Kaixo, ni pospo naiz. Eta nahiz bat, pixket, hiru paiaztatik haitzean abeti soka tiratzen da, pixket konspiratzen hortxe saltzie sortzeko. Eta azken behin danak ondo pasatzie gustatzakona. Ni pospolin naiz. Eta naiz pailazue, gehiena kontrolatzen horietakue. Eta pixkat lotzatile. Gauzak iten, pixkat atzakaie mateo horietakue. Beste bilek jadie ala bapatu zuzatena. Bani naiz Inasito, taldeko musikaile, hemen aurretik etorri dinauei hauen kontuei musiki jartze jona, eta hoxe, pixke kontrolatzea ituna. Askotan pasaite erraiatiken, da pixke kontrolatzeko. Antzerkitaile erretiken alaitzek irigitze ginen lau, edo laurok ginen bat, bilera bat, eta zen, ze planteako dugu mientzako. Pentsa duen payaso antzerki bat preparatzea, eta jendi nahiko gustazitzaion da hurren gortak hori ez da bintziguen. Nahi bentze gustatza ikustetuta mi parrez horrek segitzeko zea emateit. Eta guztua. Azken finingu nik uste laurok, taula gainien, oso guztua sentitzera, eta gaina gero ikustezu, hori da. Eta gero azken ikustezu umien zea hori, erantzun hori, umintzako paiazu dire, eta gurasunare bai. Hasieran gainak gau nekuk nervioso eta egotega, eta gero hor umien zea ikuste honin ordun lasaitu bezala. Ja, azte gehiatu. Da, ez da zubir, hilotzen zea eta ia da. Buko ainarten ditugunak izan die esketx klasikuek, zirkotan iteienak, orduan Euskal Herrian ez da, asko, Gari Montxo eta Jose Lontxo daude, oso klasiko diena, baina inork ez ditu ezautzen, oseak. Baina gero nire partetik, musika partetik hartu ditugu bai, Giritxezta porrotxetan hartuek eta baita, txirimirik ez. Gehien aturtxetan. Leheno hasiera batean. Ez, onginen horre buskatzen zertzaon, musikaldetiken. Nik uste beste komplementoa dela. Eta kasu honetan, musikiz zuzeniz hartzen bentsaren, nik pianuen zuzeniz jotzi gen. Eta nik uste bastante ondo resultadula, ez da egin. Nire ustez, zuzeneko horre baita beste bisitasun bat emateko, beste show egitakun beste azkartasun bat, beste gauze bat. Nik uste ez dala, en plan, gioi hartute, hau egin, da en plan un poco bakoitzen bota lukena. Atertzakona bota. Txoraken mordu izan. Ondo pasatzen zaietan. Eta gero askotan izatea sobre repetizion. Inda, azkenin gauza bera itea, eta hostiken. Aktuazioa dena batea eta politik eraik eta. Hori asko izatea. Baita ere pasatzea hau gehiago ez diago. Hori askotan. Zehose botatzen zut da, jendik eratzea hola. Eta... Gehiago ez. Eta gaina luzerire, geota luzio. Azkenin da beta ere publiko hor daukizula eta publikoek gertu zentiu behar dituzula. Bai, azkenin publikoekin interaktua egin behar duzu. Ez da antzerki bat emezela argile gitzeltzei eta publiko ez dezu ikusten. Nik uste paiazok talde honek karrera oso neukidula herri honetan, batipat guraso gaztiek innak nik uste oso ondo etortzea jo dela. Herrien eta ez herrien. Zagungan herrian eta oso... Aizarnan, bai. Aizarnan izuan, izan zen. Herrien aldetik hemen nindu nintzen jatta plastik bete. Askotan espero duna baino gehiago, ez? Eta horrenguna, ber. Guatzin aldatzen da... Bate jende etorri alda. Dana beteta da. Gu pentsatzen brometan nahi zila, eta ez benetan.
Bueno, Izugarri, ja. ba, alde zuerin etortzeko du ikustea. Danok inbitauta zaudetela. Hala, Aio. aio. Aio, pelaio.